Jon naiz, 24 urte dazkat, da Beasainen intelan gazte hezitzaile bezala, harrera pixu baten, auxiliar moduan nahingoz. Garaipen dela hori emakume etorkinen elkarte bat, da emakumeen etorkinen elkarte horrek hori gazteekin lan naizun, da orduan hasi ginen sortzen ibilki, dela gazte talde bat. Nola izatea txapa pixkat, hasieran dokumentu batzuk irakurri, azaltze dizkigute zera desberdinak, termino gai desberdinak azaltzen dizkigute, eta gero talde dinamika batzuk egiten ditugu, taldeka jarri eta panel batzutan jorratzitu gai desberdinak, gazten inguruko eta gazten behar, gehien bat beharrak eta nola setzen dian gaur egun behar horiek. Behintzat nik ulertu dutena, baina arte. Ez dakit, ez dut espektatibaik sortu. Ni suposatzet, behintzat ez dut esango esfortzu bat iten eganikan, baina behintzat ez dadila utxean geratu ez. Eta espektatiba, ez dut espektatibaik sortu. Azkenen espero etela ez geratzea bakarrikan itxurakerian, ez? Ez izatea bakarrikan propaganda egiteko zehozerrez, azken finan beti iguala, ez? Kamarak bestia ez dakizer, beti izatu nahi dituzte behitu hau egiten, hau beste hau egiten, baina gero ez dakit, ez izatea bakarrikan zerbait propaganda modura, itxuran ez geratzea, ez?